Mondragon Unibertsitateko langile asko bezala, bazkal orduan zapatila jarri eta kiroldegira etorri gara. Atxeden ordutan jarduera fisikoa egiten duen langile asko dago, eta gu ere ohitura on horiekin asteragoaz. Daude 80 langile, beraien kabuz, taldetan edo gurekin jardura fisikoa egiten dutena. Korrika egiten dut. Egunero egiten dut eta normalean ordubete egiten dut. Astean zehar 3 bat aldiz korrika egiten dut. Hemen aukera asko daukagu mendia joateko, eta gero piztina ere ilunkaratan hor ibiltzen naiz. 7etatik aurrea. Gure langileek ordutegi dela eta gehienetan egiten dute kirola eguerditan. Beste batek hartzen duen moduan igual bazkaltzeko orduta erdi, nik aprobetxatzen dut kirola egiteko. Helburua da nire buruarekin ondo sentitzea. Sortzen dan bizipena edo sentitzen duzun satisfazioa fisikoa zein psikologikoa, eske zaila da definitzen. Nik bat egiten dut, ezaldi klasiko horrekin, menzana inkorpore sano horrekin. Da engantxe bat, eta honek sortzen ditu arazoak, bai elkarbizitzan, bai bikotearekin, bai oporretara joaterako momentuan. Taldetxoak antolatuta daude beraien kabuz kirola egiteko. Korrika, igerilekura doaz. Beste batzuken egiteko lehenengo denbora konpartitu behar duzu beste batekin. Bakarrik juten naiz eta gainera etxeak gustatzen jendearekin korrika egitea. Azkenean hori da egunean daukadan momentu bakarra bakarrik egoteko eta nire buruarekin egoteko. Hasi berri garen ez kirola egiten, zeintzuk dira emango zenizkigun gomendioak. Telefonoz eraikin batetik bestera deitu beharrean, paseatu eta bertara jun. Hemen bertan kotxea utzi beharrean, pizkatorrutia utzita, hori oiniz egiten be jarduera egiten duzu. Pausu txiki horiekin hasten bazara, zeo zer egiten, errezago izango da gero korrika egitera jutea edo beste ekintzaren bat egitea. Baina bizi baldin badozu hori sama moduan, ez dut uste gomendatzeko kontu badanik. Lasai hartzeko eta nolabait jarraipen bat emateko. Eta orduan gustua aurkituko diote deporte egiteari. Bate pelikula bat ikusten, beste bate musika entzuten. Ez datek irakurtzen, beste bat piztinara joango da, baina bai uste dudana da beharrezkoa egunean tarte bat norberarendako hartzea. Norbere burua elikatzeko, norbere buruarekin egoteko. Hori uste dut fundamentala dela. Eta niri hori eskaintzen dozta korrikako momentuak. Bagoaz gero ere korrika apur bat egitera.